Kaixo danoi, ongi etorri Galdegazteko 3. saiora. Gaurkoan arrasatear bat elkarrizketatuko dugu. Goazen ezagutzera zein dan. El que quiero no me quiere como quiero que me quiera y termina la condena. Me divierte. Arrasatearra da gure gaurko gonbidatua, Ane Zubizkar Inarra, bertsolaria, kasetaria, Zulora saioko aurkezlea, bertso irakaslea, hainbat sari irabazitakoa ere bai, tartean Osinalde saria, Lizardi saria, Argibaltza sariketan garaile. Gaur egun irratiaz bestalde goxatzen digu, askotariko gaien berri emanez, Euskadi Irratian diardu eta kasetari lanetan. Irratia baina ondo ezagutzen duanek, urruti joan gabe etxean uinen munduan ibili den gertukorik izan du eta Eusebio Inarra aitona Arrasate Irratian ibilitakoa izan zen eta ez dakigu Ane aitonaren pausua jarraitu dituzun, berehala kontatuko diguzu. Ez omen da bromazalea, Ane kontuz ba alboan duzun Imanol Beloki askorentzat. Imanaz, Beloki, goienakua, bezala ezagunagoa, nahiko bromazalea da eta bromak alde batera utzita irakurtzea oso gustuko duela ere jakin dugu, eta gertukoek diote horregatik eta kasetari lanagatik oro jakina dela Zubizkar. Beraz, elkarrizketatzaile lagunok, bildur gabe xaxatu galderekin ondo prestatuta dator saiora eta, bai, saiora etorri da, eset ezaten ez dakielako, jakin badakigu eta denari baiet ezaten diola eta agenda oso estu edukitzen duela beti, zorionekoak gu tartetxo bat egin du eta guretzako, hori bai, lagunekin gozatzeko, familiakoekin egoteko beti du, tartetxoren bat. Baita, parrandan egiteko ere, Sanferminak bereziki gustuko omen ditu. Gustuko kontu ez ari garela, zenbat sticker bidaltzen dituzu eguneroan, Imanol Beloki, jarri gaia eta has dadila gaurko bertso saioa, nork ekingo ote du lehenengo poto, Anek edo Oñati BH Institutuko elkarrizketatzaileek? Ane Zubizkar, ongi etorri Galdegaztera. Haupa, ne? Atzaldeon? Kaixo, atzaldeon. Bueno, aurkezpen bideoan esatutzuko apurtxoa gehitxu hau, gaurkoan Oñati Institutukoak etorri die, zeu elkarrizketatzera, geurian ditugu Malen, Aizea eta Eli, eta kontrol gelan barriz, Aizea, Ane eta Mailidaz, saio dana jarraitzen. Eurei emungo hitza eta, bueno, hortzen egunerako prestatuta den galderak. Bueno, Ane, ikusi du apurua danetik iten duzula, baina egunak 24 ordudako. Zela jaikizara danera? Bueno, atzaldeon zuei be. Bueno, egiz esan bideoa ikusi eta igual ni jaso gorran ez, dana esan da dau. Ez dakit, nik uste dut gehiago dela garai batzutan oso estu ibiltzera oitzuta gauzela edo, bueno, lanetik urten da oin ez dakiz egin gau eta irratitik urten eta Zulora grabetara fango gare eta gero eta orduan tarte horreitan igual lo gutxi egin ja eta gero, bueno, egunak emuten dago, enaz hain estu bizi normalien. Orduen, aldi batzutan lo gutxi egin ja eta aliketa onduen antolatuta. Aurrera jarraituta, zela jakin zeben kasetari izatea gura zebela, eta argi zeukan hasieratik kasetari izatea gura zebela? Ez. Ni gaineratako herriakoek aurrekoan gogorarazi eustien, nik ukinen, oso DBH-en oso sartuta egon arte, oso sartuta buren arkeologia, ez da guztu bitxagaten. Benetan, eta umetan da asko guztu egaten nola Egiptoko kontuak taula, eta nik uste gero konturatu zerela, bueno, kasidana daula deskurriruta eta ez zerela fango txapel bat egin eta brotxa bat egin gauzak, ez? Areia azpitik ataraten eta gero hasi nintzela egitza esan, oso berandura arte behen hauen ibilbiderik edo baztertu, zientifikoko ikasgaiei eta oso berandura arte eutzinotzeien, eta orduan nik uste erabaki bihar zanien izen zala, bueno, bertzotan da bien jendeak zeitzen da euskal filo. Nik euskal filo ezin gote beste zehose. Eta apurratola, ikustera fanintzen zezan karreran emuten zan eta hola, eta nik uste konbentzinu ninduela, ez da berezikeola, hau gure izen dute beti da nik egin da gehiago, igual nire izateko moduak eta hola, apurraten kajauleik egin zehose, eta, hemen ondo moldatuko nez eta hola, baina ez dakit, ez da zehose badu jendia, ez? Bokazino, ez da berriketan itxia guzti bitxe jateta. Nun ondo? Ikusentzunezko entzaban, ez da? Bai. Bastalako modua bai, nik esaten nahi, oinarte nahiko ondo moldatu izena, idazten eta igual, ez? Eta, nahi nagoen hori zabaldu bai, eta gorde eguna igual diseinuak eta itxia handien guztetan jatena, edo bideo diseinua eta horre ukitziak beti lagundu uztana, ez dakit. Ez?
apurra danetik eta danien erdizka, baina danien. Saltzan beti. Bai. Eta orduan nola emaitu zu irratixan? Jo, unibertsitateko praktikak, nun nein edo aukeratu behar zanean, edo hasi izanien atiak joten, aukeretako bat bazan EITB-en eitia, eta guk ingintzuen bekadun izeteko probak, eta gero, egisa da bai nik oso gertuko sentiru duten zerbait izan dali irratixa beti, eta gure etxean beti egondala irratixa jarritxa, beti egondala irratixa euskeraz jarritxa, igual gurasoen etxean Euskadi irratia geixau, aita eta maman etxean narrazte irratia geixau, baina ez dakit oso nire eguneroko soinuen tartian egondala beti irratixa. Orduan, basan zeze proba gure nahola, edo barruti gure nahola ikusi, eta bazken nintzen praktikak, 3. mailan, 4. mailan bebai, gero lanerako aukeria urten zan da, mogiz esan bada, asko guztetaten zehose. Baina hola, erdi kasualidades, erdi, aukeratu neike honen artien zein biot, hau, furratola. Hor bukatu zu lanian, eta zeure lankidiak, lagunak be, asko gurotzuela demostra gure itzen daue, izen be bidotxo hau, bildu duzko zeuretako. Kaixo, hemen gauze Eider eta Bixok, zurekin batera, oin arte Faktoria albistegiko gaztienak izan garenak. Zuek ni baino gazteagoak esan behar da. Baina gaztiak izanagatik fundamentu hondikoak hori bai, Bai, hori ezin zaigu bukatu, egia da, Faktoria egitera goizan goiz esnatuta etortzen garela, Miramonera, baina beti saiatu izan gara, produktu txukun bat egiten eta egunero ahalegin bat egiten, produktu hori zuengana, entzulengana ahalik eta modurik onenean iristeko, eta zeregin horretan duela gutxi artean izan da pieza oso esanguratsua Faktoriako gure lantaldean. Hori da, eta bere meritua badia goizeko 8 aurretik Euskadi Irratian entzuten dian hizketa gaietako burutazio horretako asko. Bai, eta ze ondo asmatzen zuen, kalean entzuten zuen ura irratira ekartzen zuen egunero oso zaila zen, kalean hizketa gaia zertzen antzematea, baina berak beti asmatzen zuen, ekartzen zuen, lan asko egiten zuen, beti bateko eta besteko testigantzekin, eta hortxe, Inakitani 8etako albistegia egitera sartu aurreko minutuetan, bera egoten zen beti estudioan. Eta baina, pasau da, Faktoria albistegitik, eduki digitalak kudeaketara, guk esango, sorte ondixa izan dela, hane, lantaldian eukitia, langile fina eta ona dalako. Eta beti irribarre batekin, eta hori asko eskertzen da. Esan dakoan, bezarkada bat, Eiderren partetik, nire partetik eta Faktoriako lantalde osoan partetik. Gu berriz irudieneako lankideak gea. Talde sortu berria. Bai, oraindik anekdota asko ez zaizkigu pasa, baina ezakit, kontatu diezu benetan Instagramen eta TikToken jartzen dituzun minutu bateko bideoien atzean zenbat denborako grabazioak dauden, sekretu horiek kontatu dizkiezu? Eta zenbateko kariñoa jartzen diogun bideo bakoitzari, eta batzuk kariño gutxiago egikin eta denbora gutxiago emanda ere, izugarrizko arrakasta daukatela, eta beste batzuetan berriz, denbora asko pasarren, ez daukatela inbestekorik. Eta hori, pentsatzen dut konturatuko zinetela, baina oso langile fina dugu, kaskagor xamarrare bai, eta hori oso langile fina, eta ikusiko dugu hemendik aurrera tokatuko zaizkigu anekdota gehiago, eta hemendik urte betera beste elkarrizketa bat egin beharko diozu, Eta agian hemendik urte betera edo X denborara, ea atzerrian bidaiaren bat egiteko aukera ematen dugun lan honek, ez da, Hori da. Kontu? Bai, munduko nenak. Bai, egiz esan hori, oinarte, goizeko albiste gizatan egon ez denien da, Eiderrek esaten eguen, ez da importantia dan barre batekin, gitza da ibiltzen garen orduetan importantia dela, eta bai, lan aldaketakin eta lan talde berdixak hemen ikusi zu, jende jatorra orduan, bai. Goiz, ibiltzeza orduan lanian? Oin apurtxo bat lo gehitxe hau inda, tokau jat, tartien goizian goize sartzia bebai, baina, egisa da, oin atzera begiratuta errez hau esaten da ez dala inbesterako edo, danera oitzen zarela, baina, ez eta goizeko postetan jarri ez, han lanien eta ja dana martxan egon, lan oso politxa da, jende zoragarrixa dau, eta orduan,
nik uste gero astutxe jatzula goizeko 5 direla, eta bueno, hori humoriakin, horra gertu diena goizeko 5 lanien eusen da, eta humoriakin. Ondo. Bueno, eta Euskadi irratiko lanaz gain, zela sortu zen Zulora, eta zela esplikoko sotzan Zulora ez dakixen, osea, Zulora zer dan ez dakixen pertsona bati, zer dan Zulora? Jo, Zulora da gaztean saio digital bat, edo esango dugu, ez dauko irratixan bertan ez dauko ordu tarterik edo, baina gaztean saioa da, orduan YouTuberako sortuta dau, sare sozialei eta begira sortuta dau, eta asmoa bintzatzen gaztiendako saio bat itxia, baina gaztiok eitzen duguna, ez? Bueno, honen antzera, baina esango goke Zuloran egin manoldala apur bat nauzixa, eta ni hor nauzixenetakoa, esangurot. Badagoela pentsauta, gaztiek berbain deixien, baina ez taila izan, jende heldua esaten, eta ze uste duzu ez da... Bueno, eta gaztien artean daun abaniko hori danabe erakutziko eguena. Eta hau dana izen zen, irudamatxoko ekoiztetxeak egiten dau, eta deitzu eusten orduan hasi berri izan Bergarako lagun batek, eta ingozu ez da izan, okurriru jate zuri bedeiketia, hemen dugu zerrenda bat, eta ingozu kastina, eta nik kastin bat, osea, kamara horrien da. Zu etorri, haber ze musitzen duzun, eta haber ze urtetan dan da. Egiz esan gero eurekin lan itxia gozada, ze hori dut, ez da gitu. Gaztien artean eitzen dugun zehozeta, eta oso erosua da eurekin lan itxia, orduan, oparitxo bat, Zulora izen da oparitxo bat. Zulora gaixakin jarraituz, zela topak dituzue Zulorak podcasterako elkarrizketatuak? Jo, asko funtzionetan duzkun zehose da, hau zagokua, ez? Imagina, gure dugula, ez dakit, klima aldaketan gaixa landu, edo gure dugula berbain gizontasunai buruz, orduan, askotariko jendia du Zuloran lantaldian, oso eremu geografiko aldetik bebai leku askotako jendia da, orduan erreza da, ez? Nik ezauketan du, nire guzineko herrian dago ez eta, asko hola, eta gero egisa da badagoela tartien jendia, igual, sare sozialetan oso aktiboa dana gai bati buruz, orduan nahi gabe bere izena etorte jatzuna, baina bat ez du hori. Nik ezauketan dut, galdetuko ez dakit zein, ibilizan ez dakit nun, askola. Eta izena nondik dator? Jo, lehenengoko denboraldixan bat ez du esan oso lokal ilun bat benetan hola zalako, ez dekorau bat zalako, hori, txoko oso ilun bat zalako, eta apur bat bazalako, ez? Gaztiok askotan elkartzen garelako lokaletan, hola, zuluak diela, kasi, baina horrei bebuelta bat emunguran, ze, oso ondo, egongo diela usofa, erdigaizki jarritxa, eta ez da oso txukun egongo, baina gauza oso txukunak urten aliolako zuluetatik, orduan, basan apurrat, kontraste hori edo gure gamen topa guazieran. Eta beste podcastik entzuten duzu? Jo, egisa esan, kostau izan jat, eitia, ez, podcastetara, edo, igual hasieran eran topetan nola batzuk, baina, kotxean ordu desente pasetan dotenez, normalian lanera bidean beti irratixa eukitzen dute jarritxa, eta bueltan saiatzen az podcastak eta entzuten orduan, ez dakit, oso gustora entzuten dut adibidez gaztean benetan zabiz itxen daue, ez daitez eusketan duzuen, bestela entzun, iruzejat bihar zala euskeraz beholako olako zehose, oso gustora entzuten dut joko ona, entzuten dut, gero, azkenean lagunen artean eta bai gomendatuta, eta azkenengotakoa oso lagun bate gomendatuta ziberlokutorio. Gazteleraz da, baina, ni guztetan jatze zera daukien. Eta zena xabezu, irratiko lana edo podcasta? Jo, petzajat galdera tramposoz da, galdeketia purtsu bat, ez imaitzezu gehiagoan, edo haitza, rollo hori. Orduan, niretako suerte bat da gaur egun podcastak funtzionetia, ze bada apur bat irratiko ritmuan
ritmo kontra jarrixa, ez? Irratixa da demora danien martxan dauen gurpil bat, eta podcastak emuten dutu denpori hartu gurpila eta esateko, seguro egin gurpil honekin. Orduan, niretako bi ritmoek elkarre osatzen daue, eta igual podcast baten inzeike 2 orduko zera bat, giro oso natural baten ez dakizeri buruz berbetan, eta gero igual irratixan toketa jatzu, egunak horretara eruten zaitzuelako beste gauza batzuk itxia. Baina nik uste oso ondo hartzen da gila elkar. Orduan zure izena zen ja, anezoa zubizkar edo anezoa zubizkor? Ze enteratu gara oso azkar biltzen zarelako txian lanera aiaiteko. Aiaikin zara? Bueno, ailegetan ez eta enaz hain azkarri biltzen. Egin da, famako labanatzen dira, baina daiko finan az gidatzen. Hori izaten duzuzuk, baina zure lagunek kontrakoa dinute. Hola, Gezu! Ze moduz da elkarrizketa. Bueno, hemen gauz adarra jotzen apur bat. Fijo, esplikatu duzu da lana superrondo ziurgaz, baina seguro esto zuela esan zein zure profesio edo ogibide sekretua. Bueno, has espliketan segatik zaren formula bateko didaria. Eta bueno, jakin dogutzula txinoan afeixo horrein duta, Eta ura eskatzen fango gare. Eta saltzia aparte. Ale guapa, agur! Agur! Lagunak beti, lagunketako gertu. Bai, egisa da gero azkar fama batzuk jaten dugula, baina, bueno, multako ez batzuk, orduan. Bai, kuadriakoak. Munduko nenako nire bai. Eta Gaixa Laketako zure bertso zaletasuna nondi dator? Jo, nik gustatu alako irakurketak eta gero itxen dugula, nagusi xauak garenian, ez? Eta galdeketan duzkonean azten garen lapentzetan, hau nondi dator eta nik beti situetan dut, bai aiteita, bai amama eta izan dira asko kantetakoak beti, umetatik asko kanto duzkoela, orduan, bueno, oitxu gare bai, ez? Etxean hori entzutera, eta gero nik batez belotzen dut, aurre hezkuntzan guk bagaukela Andereño bat, Andereño Karmele, Arei asko guztetan jakon kantuak, ez dakit bertzotan nintzen eguen gurekin, baina edo kantuak asmatzen edo kantuen gainean letrak aldaketan edo asko ibiltzen zen. Eta bere egunien, okurriru jakon oso ideia hona zela 5 urteko gelara uste dut Patxi Goikolea ekartia, eta bueno, nik oso akorduen daukot ondion, ez dut gogoratzen bertzuak ze 5 urte neuke, baina kantauzko nolako bertso sorta bat, uste zela motor bat lapurtzen eutzila ez dakit zeinei, eta gogoratzen dut ondion ze bertso doinutan zen, eta ez dakit, olako oroitzapen batzuk badaukot, eta gero gurasok eta kontetan da egoten nintzela hitzetik hortzera eguenian nola telebistei begira, baina ez dakit, nik gauza horrekin lotzen dut, eta gero gustot dala neurri baten bebai hori, ez? Barriketan itxia guztetiana eta topetan dozula hortik bide bat zure ideiak eta, bueno, kokatzeko, eta gero azkenean topetan dozula laguntalde handi bat, eta nik asko maitxoten jendien munduz eta bertsolaritzak orduan, gero eraitzen dozu irakurketa bebai horrekin lotuta, maitxosun jendeak ze mundotzun. Orduan, gutxu gara era. Eta bertxoekin jarraituta, bertxo bagot baino lehen hau urduri egote zara eta zeiken dozula zaiketako? Jo, nik uste dut, dala urduritzasun oso neurtu bat, igual, bertxo eskolan eta azten zarenean, badala askoz urduritzasun, ez dakit, gorputzak itxatuela, zein mion nikoin. Baina gero dala oso urduritasun egoten zinon neurtua, ez? Gutxi gora bera badakizu teknika, badakizu zetoketan den itxe, orduan, badakizu gutxi gorela urtengo zarela, igual ez da bertso brillanti izango, baina askotan da eitia, sekula ez da bertso bat bakarrik, beti dau, edo bertso saio bat, edo, bueno, oingoto betotxo, oingoto kerrau, txapelketan beba saio baten zier, bitu, ariketa bat urtetan jaterdi izera, urrengoa saiatuko naz hobeto itxen, orduan, nik uste gehiago dela, saioen aurretik edo, igual, txapelketako saio baten aurretik, ni bai jarten azurduri, badakitelako, ikustotelako igual, saioa bere osotasunean, baina bertzotan hasi aurreko momentu horretan enaz egoten normalien hain ez du. Geixago da ikustotenean saioa osarit esatetenean, bueno, 2 ordu. Geratu zara, isilik ero sekula, bertzoa jai baten igual laguna artien, kuadrillan, bueno, barrein da aurrera, baina txapelketa baten zabitzen denien, ez dakit pasagatun sekula. Nik uste
traba hau inizenaz, zangurot, poto bat indozu, traba hau, badakit poto itxeran oiela, orduan traba hau itxen zare, eta bertzua bukatu beti. Nik esaten dut beti oso eskasana zela juergan bertzotan. Eta egisa da. Eta orduan, oso kurioso izaten da, gertuen badaukot jende pila bat guzteta jakona juergan bertzotan itxia, parrandan oso onak diela bertzotan, lotzia apurra galtzen denak, eta orduan, torte jatenak, bengan, ingo bertzotan, da, bukatzen da euren artean bertzotan. Ejat urteten, ni juergan ez dakit bertzotan, orduan, ez dakit, oinela 3 aste goizeko 4etan, da, 3 bertzotan da niola. Bueno, saletasun hori zabaldu behintzat, eta oso hori gustora importantia entzuten dut, da. baina batzutan ez dut erantzun genuke eta azten zare pentsatzen da, ezin dut. Txurixan gelditu zen parrandan bertzotan. Txurixan. Ondo. Eta zer remantak kendu dutzu bertsolaritzak? Emun gauza asko, ez? Lehen esaten hauen asko maitxoten lagunak, asko maitxoten jendia, eta nik uste dut, ez dakit. Kenduen azau sartzen esatera kendu. Esan zeike, kendu da denporia. Edo kendu da, segun ze plan egon, eta nik ezin dut zai dokotelako, baina nik uste dut hor dela, azken erolako gauza die, egunak dauko 24 ordu, hastia dauko 7 egun, eta zure denbora nola banatzen duzun. Orduan oingo zen hauk esango, kendu duztanik ez ebe. Bai, klaro, bide hortan egongo ziren, ez? Gauza, momentu eskasagoak, baina enazatera iruten ezaten kendu inuztenik zehose. Oso hitz potentia iruditzen guztia jaten zehose hilotzeko. Eta bakotzu bertsolari guztokon bat eta zeatik, bea? Ez dakit. Kosta bitxajat bat bakarrik aukeratzen ze, bat bakarrik aukeratu beharko baina esako nuke maialen lojamia, esako nuke egunak berai entzuten. Gero egisa da, eta batez begal txapelketa gara izan eta gauzela askoz, gauza zehatza hauetara eta begira, eta ez duzu ez dakit, guztetak jate pila bat adibidez, Alaia Martinek nola eraikitzen ditun, ez? Kasi estenarixuak eraikitzen ditun, edo guztetagatian nire Ibarzabalen narratiba hori, edo Aitor Bizkarra baten zera teknikoa hartuko nuke gaur bertan niretako, edo Aitor Mendiluzena berdin, edo eritzegat asko zabalagoa dela, eta igual da hori, azkenian ibiltziaz gain oso saliak ben normalian bagare, orduan guztetagatu hartzia, bakoitzan honena, claro. Eta akordaik ezara zure lehenengo bertzuakin? Ez dut gogoratzen zehazki besta pentsetan dut idatzi zingo nagoela bertzen bat, patien kantautakoa bertso eskolan edo izango zen orduan ez dut gogoratzen. Akordatzen az, jendaurrian kantau nauen lehenengo, bertzuaz, beraz, naz akordetan. Lehenengo momentuaz eta akordetan az, hor bain ningola benetan urduri. Ez dakit zemat urte ukiko nitxoen, 11 urte dola. Bertza bat buruz ikasitxa, eta baina akordetan az egun horretaz, niola, perfectamente. Baina, lehenengo bertzua bere hortan ez. Eta zein jagota duzun bertsori guztokoena? Ze zaila. Hori beko ez da bitzen jate aukeratzea, zeiritzen jate esango naukela, bitxuela kantau eta esan dutela, joder, ze ona, egongo da baten bat. Baina ez dakitola, berez izenen artian edola daukot gordeta Lizardiko txapeldunan agurra, ze aita kantau notan da orduan ereza bada berez isa, baina ez dakit, bestela, hori, igual ez dut ez zein egin gelditu zinela guztora, ez dut zera, ze bertzo ona, ez? Olako bat berriro botarteko ez dago jat. Gisa, baina igual berezisa hori. Eta zela ikusten duzu gaur egun bertsolaritza eta bertsolaritzan gerua? Nik uste dut momentu oso politxa edo dala bertzotarako, hau. Neurri baten badalako aldaketa momentu bat, edo, ez dakit, irakite momentu bat, edo gauza pila bat gertatzen dabitzen momentu bat, orduan erdixan egotia momentu hortan, nik uste dut oso politxa dela, edo, bertzotan ibiltzeko oso momentu politxa dela, ez dakit, segurunik danok esango dugu hori gure garaixei buruz, edo bertzotan harrapetan gaitzuen momentua buruz, baina
bai, nik uste alde askotatik dala oso momentu, bai, gustukoa. Eta lagundu dutzu bertsolaritzak zure lanian ero eraginik euki dago? Bai, nik uste bi zentzuetan, ez? Bai, lanak bertsolaritzan, bai, bertsolaritzak lanian. Orduan, bueno, seguruenik izango da irratixan adibidez nio itxutan nagoela nire burua entzutera, ez? Hasieran bada, eta berbaitxea diferentia da, baina, bueno, mikrofono baten aurrian jarri eta hasierako zera hori, ez? Egoten jakitxe hori, edo disimuletan jakitxe hori, segero ez dakigu egoten, dakigu disimuletan. Disimuletan jakitxe hori nik uste dut, bai, lagunduko ustala, ez? Bertso eskolan ibiliz denak, eta baina, bueno, eta gero alderantziz be bai, ez? Azkenean albistietan eta zenbat eta gehiago egon gainien, edo, baina bai, nik uste dut ikasketa oso politxe izen dela umetatik bertso eskolan ibiltzea. Azkenean gai askotan jartzen zare, papel askotan jartzen zare, eta beti topau biozu punton bat argudiatzeko edo. Bai, nik uste dut zentzu askotan laguntzen da biela elkar. Bueno, fijau naiz, ondiokan ez duzula zure erraskeria aldatu. Bak, izagatik esaten duzu. Ez dakit, horre zure... Daukot kuadrilla oso jatorra, Bai, hortzik entera gare geure bai. Lagun super jatorra daukot. Izan bez, eure kuadriakoek beste bideotxo bat bidelduzkue, esanaz, ulia larra ikutzen duzula. Bale, danok ezagutzen duguan, dalako bertsolaria, dalako kasetaria, aurkezlea bai, ez? Baina neska, gauza bat aztu jatzu, Zearean eta horreti da pelukeria. Daka pasa, minutu baten itxeko pospein hau. Jiretan zare, dago korreta bat. Jiretan zare, dago trentza bat. Baina palkaso, beti amaitzen dau, kale hortan dago duen. Hane gauza bat zaz, hori da, telebistan, zenbat aldiz aldatu duzu pein dago? Gauza bat pein dago? Patxo bat... Hau esaten da, ez? Zetarako gure zu etxaiak laguna baldin badukozu. Bai, nerviosa nagoenia, oin behapurra ban hau, baina alatabe, eskuak mugitzen ditut asko, eta badakit kamarak dauzela, eta badakit zein bidan kamaran aurria, baina egisa da. Urduri nagoenian edo, asko fatejat, amak sekulak aurrenka botatu ez da, igual bertzotan abienian da bakarkakoa pentsetan edo horrazten ezola, egon gozare geldi. Eta orduan, nerviosa asko fatejat hortik. Eta igual hori mendira fan da, derrepende, baina derrepende koleta, derrepende ez da gizer, bai, askatxot. Saioan zier egomenitzen kontetan, zenba bider aldaketa zaben, ikutu bestu zuin, eta beraz lagunek esaten da bien hori behintzat, ez du ikusi gaurkoan, Hori nik uste dala, badaki dalako gutxi gara eranuen dauzen kamarak, eta orduan, kamara jiretan dean bakoitzen ulia diferente ukitzia pixkarraro geraketan da. Hori da. Oso ondo, Ane, eskerrik asko, geurian egotiaren. Ez dutzugu, eskatuko zuen seguruenik askotan bertso batekin amaitzeko, oinguen ez gare hain maltzurrak izango, eta, galderak edartu erantzun da, zoik bikain itxuzue galdera horrek, eta bestik ez, eskerrik asko geurian egotiaren, eta beste guztitxoi, hurrengora arte.